hori ez genekien, hasi ginena musikarekin, hori ez gintuzten abizatu, oso goiz iritsi behar dela lekuetara, uste genuen askoz gauza rockeroagoa biziko genuela, horra gertu gaueko 10etan eta 11 hasi jotzen, baina keba. Beti izaten dugu egiten dugula pop bizkaitarra, baina araban egiten dugu. Osea, Gasteizen dagoena gehiago da, pues hardcorra, metala incluso, punka eta gero rapa. Osea, da apur bat movida hori mugitzen dena. Moderneo, gitarrika, askoruz, ez dago asko. Ez dugu ulertzen musika, gure musika behintzat logika horretatik kanpo ulertzen dugu dela, herramienta bat, auspotzeko mugimendu politiko, sozial, ezberdinak interesgarriak egiten zaizkigunak. Agian ez ditugula letrak egiten, baizik eta paisai emozionala. Bueno, perlatu dugu pizka bat ona bidean. Perlatu dugu pila bat. Realmente Julen eta biok ez dakigu abesten. Hori da, betik esaten dugu, Definitivamente. Ez duzu hain gaizki egiten, no? Bueno, hobeto egin genezake. Baina ez dugu ez ondo egiten. Galbidera naramaten gauza guztiak, niretzako sartu dituzun guztiak, ez dute lortzen, naiz erortzen, atzetik daukat poliziak. Bueno, Julen Ziarrusta, Taritzi Babe, Mirotz taldeko kideak, kaixo? Kaixo. Tando etorri sonara, Eskerrik asko. Ni esker. Bueno, Mirotz, Egazti izena, ulertzen dut Gasteiztik egan etorri esariela. Ez etxo ez. Zela etorri zarete ona? Dazia batean. Dazia batean. Bai, nire gurasoen dazian. Oso ondo. Bai. Zer ekidozu, entzungai, onuzko bidean? Jarri dut, daukadan lista bat deitzen dela musika latinoa, egiten dituela nasketa oso raroak, ze jartzen du pizkat Jorge Drexler, de repente pizka bat horrela ez dakit. Buenavista Social Club, de repente... Bad Bunny sartzen du ere, segatik ez, bai. Danetarik entzuten duzu orduan, Bai, nik uste esan baietz. kotxe bideetan, bai, bastante. Osea, como tal, beti dugu como arau bat dela gidatzen dagoenak, jartzen duela musika, baina da super mentira. Jartzen ditu lehenengo bi abestiak, gero ja da... Ero ibaberi bete okurritzen zaio, bai, entzun behar dugu talde hau, eta Argentinako jambo batzuk inek orkestituna entzuten, baina daukate abesti bat, eta oso estribillo ona dauka, así que entzun behar dugu abesti osorik, eta horrela, pasatzen ditugu bidaiak. Ederto, Gasteiztik zatozte, eta zonan Euskal Herriko soinu mapa osatu behar dugunez, lehenengo viniloa kokatu beharko dugu, Gasteizen, ezta? Hartu eta kokatu izue. Eta non dago? Hor bai. Hirurak zarete gasteiztarrak, ezta? Hori da. Bai. Badakit baina, eta beste elkarrizketaren baten entzun izan dizu dalako, oinatiko euskalkia izan baduzue, aritzue kasuan. Bai. Osea, gauza da, aitan partetik, osea, aita be Gasteizkoa da, baina aitan partetik, aita juna eta mandria oinatikoak, orduen hortik dator euskalkisa, baina batzutan dator, porque igual gaude momentu baten, batueraz, irepentetak, txantxiku, pues bueno... Bai, da espontaneo. Hola, modu natural baten irteten zaizuen bezala. Bai. Deitzen dutenean aita asko gertatzen zaie, de repente aldatzen dutela guztiz registroa euskalkia eta aita. Baina nahi gabe. Bai. Oso, Sin más, como que egia dake Gasteizen, osea, naiz eta guk itxian oinatieraz, Gasteizko inu ez da itxen horrela, beti da batueraz, orduen daukagun jaleo bat euskalkiarekin de la leche. Baina, bueno. Eta ze garrantzia dauka sorterriak zuen musikarako jauzi hau ematerako orduan? Isilunea? Nik uste nola bai garrantzia daukala, ez igual Gasteizen horrela, ez dakit, Iruñan edo Bilbon gertatu den bezala egon dela sekulako eferbestentzia bat momentu batean musika egiteko edo denelako, gure estilo honbeintzat ez da inbesterako egon, baina bai, ez dakit nola esan, gu musika hasi gara entzuten, etxean euki dugulako aukera entzuteko, Gasteizen izan dugulako aukera entzuteko, gaztetxera joan garelako, Gasteizko auzoetako jaietan entzun ditugulako gustatu zen zaizkigun kontzertuak, eta nola baita izan delako horretarako bide. Osea, zure hirian ez baldin badago non entzun musika oso zaila izango da konektatzea horrekin edo zerbait egin nahi izatea. Bai, osea, da zuk esan duzuna. Osea, Gasteiz garrantzitsua izan da guretzat, baina batez ere Gasteizkoa garelako, Gasteizko jendea ezagutzen dugulako, eta orduen Mirotz hasi aurretik ere jendeak bazekien Mirotz existitzen zela, eta kontuan izan digute gauza askotarako. Hasieratik gainera. Bai. Eta okerrez banabil, gaztetxea aipatu duzu Julen, eta Gasteizko gaztetxea izan zen zuen estreinaldirako lekua? Bueno, más o menos. Osea, izan zen gure EPEaren estreinaldia, hori bai. Osea, atera genuen...
Osa, atera eta gero jo genuen lehenengo momentua, osa, lehenengo eguna izan zen han Gaztetxean. Baina gure estreinaldia izan zen Gasteizko faroloian, han akaraperro, Bai. bi bafle handirekin eta listo ga listo. Lurrean. Bai, lurrean. Eskailera batzuen gainean, baina bai. Bai, estenatokia ziren eskailera batzuk. Baina bai. Egia da, gero ere Gaztetxean askotan jo dugula, vamos, osea, igual lau edo bostaldiz bai jo dugula Gaztetxean. Lau seguro, postu ez Bai. dakit. Eta etxean bezala sentitzen zarete Gasteizko Bai. gaztetxean, ez da? Noski, bai. Ez da edozein gaztetxe, eh? Ez da, ez. Gauz, sobre todo godelazko asteroan. Hori da. Osa, jo ala ez jo, hangabiltza. Zuen bigarren etxe baino lehen etxea. Ja. Bai, kasi. Ez dakit ikuste dituan gaztetxeroak gehiago nire gurasoak baino, ez da egia, baina... Baina, más o bastante. menos. Gainera hori, gaztetxe nahiko referentziala izan da, urte asko ditu, jende asko pasa da bertatik, Euskal Herriko gaztetxe zaharrenetariko bat bada, nola bait, eta hori, eduki ditu urte batzuk egon dela pizkat bajutxoago aktivitatez eta, baina azken urte hauetan edo gutxienez azken bi kurtso hauetan sartu da pila bat jende berri, generazio berria, kriston gogoarekin gauzak egiteko, eta hori nabaritzen da, ze gustorekin egite dituzten gauzak eta gaztetxea gaur egun, bueno, zentroan bintzat eta Gasteiz oso mailan, kristone referentziala da, jendeak pila gozatzen du, eta jende asko hurbiltzen da, eta egiten diren gauzak beti daude oso ondo, osea. Eta astero egiten dira orain, praktikamente. Bai, osea, astero dago zerbait, jo zaitezke ostegunean, edo larunbatean edo ostiralean egongo dela zerbait, zure gustokoa edo gutxienez ambiente ona egongo dela badakizu. Eta Gasteizen, bertan, azken urtetan bereziki, Bai. estena badago, azten da bien zerbait, mugimendua hasi da, saltza badago. Bai, osea. hola dago. Ez da gure mugimendua, exactamente. Guk beti izaten dugu egiten dugula pop bizkaitarra. Baina araban egiten dugu. Osea, Gasteizen dagoena gehiago da, egia da, ez? Bai. Osea, gehiago dago, de hecho, ongara komentatzen nona bidean, pues hardcorra, metala incluso, punka, eta gero rapa. Osea, dapur bat movida hori mugitzen dena. Moderneo, gitarrika, askoruz, ez dago asko. Baina, Esan zuen kontzertuetan orduan jende gehiegi ez da egon izan orain arte, edo hori hola ulertuko dugu? ez, bueno, osea, Bai, ez, egoten da. gauza da que Gasteizera, osea, naiz eta Gasteizen bertan egun horrelako talderik, badatoz kanpoko taldeak horrelako musika jotzera, eta jendari gustatzen zaio. Osea, modernoak daude leku guztietan, kontua da igual ez daukate, Gasteizen ez daukatela inbeste, ez daukate zubar de referencia, ez dakit nola esan, adibidez, ez dakit jarkoretoik edo horrela, badaukate pues txipiara juten dira, badakitelako bertan egongo direla haien gustoko kontzertuak. Baina Gasteizen pues ez dago orainik referentzia hori, baina vamos, jendea etortzen da gure kontzertuetara, eskerrik asko, menos mal, si no? Bai, ez dela, ze zaila izango litzatekena, Bai. publiko gabeko kontzertuak ematea. No, baten onda. Bai, ez da? Eta horiek ere badute, gutxi badira ere, badute beraien xarma hori. Guztiz, Ezta? bai. Asko gustatzen zaizkigu horiek ere. Ze horietan egoten da, ez dago jende asko, baina dagoen jendea dago como Zerbait intentzio erati onarekin, hori da, bai, hori eskertzeko beti. Mirotz, nola sortu zen? Gauza da, oza, Markel bateria eta ni anaiak gara, eta hasi ginen jotzen, ze gure bi izebak, oza, bate jotzen du basua, eta beste batek abestu egiten du. Eta ez dakiz ematurte genituen, pues, 12 eta 9 horrelako zerbait. Eta esan zigute, egin nahi dugu zerbait, batek hartzea bateria eta beste batek gitarra, baina a dedillo, plan, zuk hau eta zuk hau. Pues vale, oza, izebak esan du, pues tiramos. Erosi genuen, hasi ginen jotzen, eta azkenan jarraitu dugu jotzen, baina beraiek gabe, porque, bueno, nire izeba, basu joleak bai egiten du jazz eta, eta hasi ginen Markel eta biok, nahi dugu zerbait egin, tal, joaten ginen lokalera gu biok bakarrik, falta zegu basu bat, eta sartu zen Julen Daniel laguna, gara lagunak, ze 3 urte Bai. ditugunetik. Aurre eskolatik. Bai. Eta etxean, zer entzun izan duzue? Betidanik poperako doinuak edo danetarik entzun izan duzue, aritz? Nik etxean, aitan partetik asko Itoiz, The Clash, ere asko Ramones, ez dakit, pues, realmente es que basuen berak USB bat, kotxerako, incluso CD bat, eta jartzen zuen horretan, nik ez nekien zezen, baina beti bueltaka eta bueltaka musika horrekin, eta jartzen, de repente ateratzen da, zela dute izan, tio. Lasai, etorriko zaizuta. Joder, klasikos, Markel. Zela da Gasteizko gauak. Zarama. Barkatu. Joder. Karo, orain... Ez da edozein talde. Ez, karo, orain entzuten ditut, de repente, hostia, hau kotxean entzuten nuen, ze da, Zarama, karo. Porque nire aita zen de movida horretaz. Eta nire ama, bueno, gure ama da perukoa, eta dituen
referenteak dira guztiz ezberdinak, orduen hortik de todo, entre cumbia eta, pues, Buenavista Social Club, jenda guztia, orduen de todo, básicamente. Aberastasuna be bada Bai, hori, ez? claro, pila bat. Oso ongi. Ezagutzen ez duen musikazaleari begira, zela definituko zen nuketen mirotz? Musika aldetik, guk esaten dugu dela como pop makarra barra arabarra, pop pantano. Vale? Hori Ui bari gamboa. da, txakol, landako popa. Eta hori da pizkat rolloa. Gero gu garena, lehen egon gara bideritze egiten, eta berez bagara horrelako mus partida moduko bat, doala gaztetxe desplazatzen moduan, ez? Eta goaz ez dakin ongo gaztetxera mus partida jolastera, eta gero ja jotzen dugu zerbait, eta gero itzultzen gara Gasteizera, eta hori da pizkat egiten duguna, nik uste dut hori dela definizio zuzenena. Bai. Horrekin geratuko gara, ez da definizio makala. Ez dakit da badak izuen duela 51 urte Gasteizen Mirotz izeneko talde bat egon zela, ezagutzen zenuten? Bai. Eta izenarekin keinutxo batekin egin diozue, edo... Gauza da, ezagutu genuen Mirotz sortu eta gero. Ah, Orduan, ez dakit zela izan zen, realmente. Egin genuen Mirotz, egun ematen sartu genuen Mirotz YouTubeen, pues ikusteko, badago talde bat. Ostras, gasteiztarrak dira. Osa, izan zen completamente... Baina mantenduko du gure izan. Bai. Eta gero, Jon Ayerbe gure kuadriako baten kasualidades bere gurasoen lagun batzuk ziren mirotzekoak, no seke, eta orduan egon zen, pues, ez genuen haiekin hitzegin, baina haiek esaten zuten, venga, palante. Ezagutzen dituzue? Zuzenean ez, baina badakigu original Mirotz dakiela gure existentziaz. Eta de hecho gu ez gara, ez da bigarren Mirotz, gara hirugarrenak, porque Mirotz hori ere banatu egin zen bere garaian, eta bi jarraitu zuten momentu batez Mirotz izenarekin. Osea, que gara hirugarrenak, ojo. La tercera viene la vencida. Hori da. Eta bakoitzak hiruruen artean, zer rol dauka? Etkide bakoitzak talde barruan, bereziki sorkuntzari begira. Bueno, normalean, nik eta Markelek dugu gitarra bat etxean, de repente riff bat o lo que sea okurritzen zaigu, eramaten dugu lokalera, entzun hau, estaba super guapo. Vale, rifa, baina rifa da bakarrik, jo que se, segundu, zerbait egin marko dugu orain. Zerbait gehiago beharko du, ez da? Claro. Ta nik uste, normalean izaten dela, agian ninoa riff batekin, Markelek ematen dio, esan genuen lehenko egunan, estruktura, edo horrelako zerbait, eta Julenek normalean ematen dio, hotzen melodiak, eta, normalean ez daude hitzik hasieratik, baina jo, azten da tarareatzen, eta hori txulo dago, eta horrazten gara normalean. Eta estetikaren kontuak, baduka garrantzia Mirotz taldearen proiektuan? Bai, nik uste dut orain noitura handia dagoela horrelako proiektu musikalek eta eukitzea, niko integralak izatea, ez? Ez izatea bakarrik egiten duzun musika, baizik eta kanpora eramaten duzun irudi hori eta niri personalmente interesatzen zaiz, niri kasketak horren inguruan doaz, baina hortik kanpo ere interesatzen zain mundu hori gustatzen zait, eta bai, hasieratik eman nahi izan diogu como intentzionalidade pizka sentitzea horretan ere. Bai, ez da gaur egun musika entzun bakarrik ez delako egiten, ikusi ere egiten delako, ez da? Bai. Irudiaren aroan bizi gara, ez da? Guztiz. Bai. Ertu, aipatu dugu, Gaztetxea eta espazio horrek, alako mugimenduek, ekarpen handia egiten diotela Mirotz moduko taldeei, eta Mirotz taldeak baduka ambiziorik politikoki ekarpenen bat egiteko gaur egungo estenari? Bai. Osea, nik uste dut argi eta garbi taldearen intentzio handienetariko bat dela... Handien agian. Handien agian, alimentatzea, auspotzea edo nola bitezatearen laguntzea guri interesgarriak egiten zaizkigun proiektuak, politikoak, izan daitezke gaztetxeak, gazte asanbladak, ez dakize txosna, badakize, organizazioak, azkenean gure intentzioa bertara jotzera juten garenean ez da jotzeagatik, sino alimentatzea egin dezaketen egitarau bat, jende gehiago hurbiltzea, bueno, ez dakit jende asko hurbiltzen den Mirotze jotzen duelako, baina esan dut, jende bat hurbiltzea bertan jotzen dugulako eta auspotzea pizkat proiektu ezberdin guzti horiek, azkenan direla guri interesatzen zaizkigunak, ez dugu ulertzen gure musika behintzat logika horretatik kanpo, ulertzen dugu dela, herramienta bat, auspotzeko, mugimendu politiko, sozial, ezberdinak interesgarriak egiten zaizkigunak. Eta gaurkoan sonan, badudelako bereizgarri, zuzeneko pieza bat abesti bat jotzea, ze abesti karri duzue, zuen abesti propioari dagokionez. Joko du urtarrian, dela gure epea zabaltzen duen abestia, eta bueno, asko esatekorik ez, abesti polita, egon gara hitz egiten, ona bidean esaten, agian ez ditugula letrak egiten, baizik eta
zer esan zen, paisai emozionalak. Bueno, perlatu dugu Perlatu pizka bat dugu, ona bidean. Perlatu dugu pila bat. Baina entzun da honen estribilloa, pues apur bat hori da, ez? Esatea hitz batzuk, como... Imaginatu dezakezula zerbait, ez? Horrelako irudi batekin dezakezula buruan, eta hori da bestiak esaten duena. Enbede uki izugarrizko narratiba bat, eta ezakize edo jartzen dituela bi gauza bata bestearen aurrean, egiten duguna da, pues, sortu horrelako paisaitxo moduko bat, egoera mental bat, eta listo. Eta bakoitzak, Hori da, pentsatzen imaginatzea alduena. Melodia itxaskorra duena bestia, hasieratik horrela sortu zen, eta sentitu zenuten, ostra, honek badauka pegadizoa, itxaskorra da, badauka zerbait berezia. bueno, bai, osea, ez dakit, pues ondo sonatu zitaigun, Bai. eta no le dimos más vueltas. Egia esan gara pizka, en plan, ez dakit nola esan. Sonatzen dugu más o menos ondo, eta esaten dugu, bueno, ya está. El tema del verano, ez da horrela, baina pizkat, ez dakit, autocomplacenteak gara, noiz behinka, esaten dugu, esto funciona, listo, nahikoa. Ez digogu buelta gehiago mango. Hori ere, bada, ez, garrantzitsua, buelta da gehiagik ez ematea, eta besti bat bukatzen jakitea, ez da? Bai, de hecho hori oso ondo dakigu. Bai. Ez dugu lanik egin nahi. Hori, esaten dugu, venga, funciona, venga. Aurrera. Aurrera. Organikoago ere ateratzen da horrela nik uste. Okeres banabil, 2024an hasi zuen bidea Mirotz taldeak, kontzertu batzuk eman dituzue, honezkero, nolakoa da? Mirotz taldearen egun kontzertu egun bat, kargatzen hasi eta azkeneko deskargar arte. Lehenengo, esnatu, behiratu mugikorra, eta de repente norbaitek esan du, a ber. Kontzertua dugu. Azken orduko arazoren badago. Normal izaten da, bale, noiz agertu bargara eta non. Hori da. Ez du bidearik ere ez. Bide horria, non dago bide horria. Norbaitek abisatu dio nairi. Hori da. Asko ere da, zenbat tardatzen da, ez dakit, arrasatera, imaginate, zenbat tardatzen da, bale, zenbat denborarekin egon behar gara lokalean, dena ondo kargatzeko eta geratzen gara lokalean, kargatzen dugu, nahiko goiz, hori ez genekien, hasi ginena musikarekin, hori ez gintuzten abizatu, oso goiz iritsi behar dela lekuetara, uste genuen askoz gauza rockeroagoa biziko genuela, horra gertu gaueko 10etan eta 10 erditan hasi jotzen, baina keba. Horrela ere arratsalde polita pasatzen ditugu.
dena kargatu, asko kostatzen zaigula, depende, bateriak asko pisatzen du, ematen duena baina askoz gehiago. Hori beste da, bateria eraman bar dugu, bai ez, Hori da. bai, ala, Bai, ez da, bateria osoa eramatea, beti da. Bai, kriston jaleba. Eta hor, apretaditos, kotxean, iritsi bargaren lekura, dena montatu, bi kaina eta pika bat eskatu, eta uste baldin bai gute, pues musean ibili, rato bat, proba egin, hori ere, garrantzitsua da, ematen duena Musean jokatzen duzue. bai. Beti. Sistematikamente. Ze ona. Bueno, denbora dagoen, batzetan ezin da, baina alba da. Bai, alba dugu beti. Eramate Laukote, bikoteak eginda dituzue ja. Bai. Markel eta Unai eta Aritz eta biok. Galtzen gaude, Eta badara mazue... Bai. Deitzen historiala. diogu mirotzen kurso musikala. ez da temporada musikala. Temporada musikala. Ze ona. Eta, bueno, Ibabe eta biok galtzen ari gara Paliza, sobradamente. Markelek ez dakit zer daukan, baina tokatzen zizkio kartak, bueno, zentzu gabeak. Haserreak ere egon dira, Bai. Zergatik, Ni asko haserretzen naiz. Asko pikatzen naiz. Hori kontzertu horretik, eta gero musean nork irabazi nor galdu igertzen da gero holtza gainean. Hombre, bai. Ni egoten naiz triste hori izkine batean. Soinu probak egin, afaldu eta gero jo. Hori da, Ezta? bai, hori da. Eta lehen bada hobeto. Edo? Bai. Depende eguna ere, batzutan, depende ze plan dugun. Batzutan, jo que sé, igual urrengo egunan ditugu gozak egiteko, eta Hori da. bailen jo, eta lo que sea, baina de repente izaten bada, ez dakize gaztetxetan dagoela gitara hau super guapo bat, geratzen gara. Askoz nahiago geratu, bai. Gugatik geratuko gainateke beti, baina gero pues ez dakit, jendeak ditu responsabilidadeak eta pues itzuli bar gara gaztizera. Eta hori izaten da momentu okerrena, iristen gara gaueko 3etan edo lo que sea, eta inori esaio asko gustatzen pues desmontatzea momentu horretan. Bai, ez da ikusten lan bat, ez? Kontzertu bat ordu bete inguru egiteko zuzeneko baterako, zenbat ordu behar dira aldez aurretik eta ostean. Bai, guztiz. Hori ez izuen hemen kontatu, hasi zinetenean, Ez hori da. Jakiko bazenute zer? Pues ez. Uste que non izango zela askoz glamuroso asuntoa. Badago bereziki urduri jartzen den kiderik taldean? Julen? Bai. Ni orain Zergatik? ere bastante urduri. Ez dakit? Lehenengo kontzertuetan nik uste dut ni sartu nintzen pizkat beranduago mirotzen, hauek ja hasita zeuden eta hauek bazekiten instrumenta jotzen eta ni sartu nintzen pizkat akara de perro nola baita esatearren, eta orduan hasieran urduri jartzen nintzen eta nire gorputzak orainik ez du hori soltatu eta orainik ere urduri jartzen naiz. Pentsatzen dut ere urduritasun horrek ematen diola ilusio bat, ez banintz urduri jarriko ez dakit. Ez nuke berdin biziko kontzertu bat, ez nuke berdin disfrutatuko nik uste, osea que orainik ere pozik nago urduri egoterekin kontzertuekin. Eta kontzertuetan, badago bereziki bertsioren batek ezin duena kale egin, zuen setlist edo errepertorioan? J. Martinaren... Gazte baten ametsa. Bai ez da. Bai. Izenburuarekin horre, Ia esaten du gurea, gaztearen hau. Orduan bertsio hori kale egin ezin duena, zuzenkoetan, definitivamente. Justu ere, sonara ekarri duzuen bertsio berbera. Hori da. Zergatik J. Martina? Bueno, nik uste, aparte que J. Martin asko entzun dugu, agian Markelek hainbeste ez, baina gubiok pilo bat. Azako. Izan dira referente bai musikalki, ere lehen aipatu duguna, musika ulertzeko modua ere uste dugu bastante konpartitzen dugula. Heredatu dugu haien ulertzkera hori guztiz, nik uste, nola bait. Eta haiek kristonen referenteak izan dira, eta hori asko erre dugula ere musika hori. Osea, gustatzen zaigu musika bat dela, azkenean, eta bertsio batek ere horretarako balio duela. Bai, de hecho, justo abesti hori badela ere, pues guk saiatzen gara asko hitz egiten, pues gaztetxen inguruan, saiatzen gara apur bat gazteren hau, ez dakize, asko resonatzen du gurekin abesti horren tematikak, zer den gazte bat izatea, gaztearen problematika espezifikoak, zer gaur egungo moduko gizarte batean zer gertatzen zaigun gazteoi nola bizi ditugun esperientziak, eta pues asko resonatzen du abesti horrek gurekin ikuste. Gero musikalki ere, realmente Julenek eta biok ez dakigu abesten. Hori da, betik esaten dugu, Definitivamente. Ez duzu hain gaizki egiten, no? Bueno, baina ez dugu ez ondo egiten ez da. Eta gauza da, que autotunaren movida ere, pues, orain arte egon da bastante gaizki ikusia, eta ziginenean entzuten J. Martina zen, honek dut pilat autotune, eta ez la leche. Bai. Eta orduen musikalki ere izan dira referentzateko, venga, pues jarriko dugu ere. Osa, ez da movida berdina. Animatuko gara, ez da? Bai, eta bi hotxena, eta jolasoiek egite dituztena, hori da guztiz J. Martina... Osongi, bagoazen, ez gaitezen soinu mapa honetaz astu, larrabetzuko katu genuke beraz, eurengo viniloa. A ver, ea ondo egiten dudan. Aprox. Earra. Osongi. Eurak ezagutzen dituzue? Bai. Personalki? Bai. Harremana izan baduzue. Bai.
Hemen ere egon ziren sonan, eta Bai. izugarri gozatu genuen eurekin. Bai, Hala, noski. Guazen entzutera bertsioa. Jaio naiz baina zein da nire lekua, handiaren izua, norena da mundua. Jaio naiz baina zein da nire lekua, handiaren izua. Jaio naiz baina zein da nire lekua, handiaren izua, norena da mundua. Jaio naiz baina zein da nire lekua, norena da mundua. Eskua bilakatzen dut pistola, forzada ero ez, nirea den momentua. Esan zer diren gazte baten ametsak. Esan zer diren gazte baten ametsak. Galbidera naramaten gauza guztiak, niretzako sartu dituzun guztiak. Ez dute lortzen, enaiz erortzen, atzetik daukat polizia. Esan zer diren gazte baten ametsak. Esan zer diren gazte baten ametsak. Galbidera naramaten gauza guztiak, niretzako sortu dituzun guztiak. Ez dute lortzen, enaiz erortzen, atzetik daukat polizia. Galbidera naramaten gauza guztiak, niretzako sartu dituzun guztiak. Ez dute lortzen, enaiz erortzen, atzetik daukat polizia. Galbidera naramaten gauza guztiak, niretzako sartu dituzun guztiak. Ez dute lortzen, enaiz erortzen, atzetik daukat polizia. Galbidera naramaten gauza guztiak, niretzako sartu dituzun guztiak. Ez dute lortzen, enaiz erortzen, atzetik daukat polizia. Eta zer nahiago, plaza handiak, ara areto txikiak. Nik uste areto txikiak. Bai. Sin dudari gabe. Ez dakit, dagoelako zerkania bat ere publikoarekin areto handietan ezin dena lortu. Egon gara komentatzen, jo genuen antzokian, tremendok aretoa, super ondo sonatzen zuen, baina karo, sonatzen du hain ondo, eta daude espazioak hain urrun, entzuten duzula perfecto, eta, bueno, gutxinez raiatu egiten gara. Gara txiki sentitzen zara. Ondo egi. Ondo egi. ez da egiten bola. Hori da, txiki sentitzen zara, osea, ohituta gaude, gaztetxeko sonido hain polit eta hain bolontxo egiten den horrela, denak enpastatzen duela perfecto, presiado gaztetxean, eta mateu denak sonatzen duela, eta gero iristen zara, eta entzuten duzu zuk zure burua, eta esaten duzu. Dena gerian, ez? Bai. Biluzik bezala, hostias, orain liatzen baldin badut, entzuko nahu jende guzti honek. Bueno, eta naiz eta areto handi batean, jendea egoten ba jendea tope, ez duzu hainbeste nabaritzen dagoelako atoma por saco. Hori da. Egoten bazara, jo genuen egun motelaken, dela, pues, literalmente, sotano Aitzina bat, tabernan da, tabernako bunker sotano moduko baten. bat. Eta, claro, jendea ere dago a tope, baina jendea duzu a pie de pista, igual hobeto kantatzen, dago mikrotik hurbilago aurrean duzun tipua, zu baino. Tarden, ez da beste movida bat. Bai, hori nahiago dugu, definitivamente. Berotasun hori, ez da? Bai. Eta musika industriaren alde hon eta txarren artean, zer kostatu zaizue gehien, zuen kasuan? Ez que guiz gaude musika industrian. Esase, hori zara lurreko galdera. Managerrik ez daukazue, zu funtzionatzen duzue zuen kasara funtzionatzen duzue. Eskaini ere ez digute egiten. Osea, ez digute ofertarik egin, ez dut uste momentu honetan onartuko genuenik ikusita zein den panorama eta baina hori ez du kontsideratzen industriaren barruan gaudenik.
Ez, nik uste ez. Bagoaz, ja, bukatzen, eta eskatuko dizuet ikusentzulari begira gomendio bat egiteko, kultura arlokoa, ez daukazetan musika arlokoa izan behar, baina bereziki gustatzen zaizuen jaialdi talde ekimenen bat, mapan kokatu iguzue, ez aiguzue zein den, mapan kokatu eta zergatik aukeratu duzuen, mesedez. Pixkat lehen hitz egin da, erabaki dugu Hilda Laboari buru, Hilda Laboa markatzea, hor Murgian, eskerrik asko, eta hori ze, pues, leku polita, proposamen polita, proiektu polita, eta gainera leku politean ere, Araban, osea que... Zer dauka Hilda Laboak gomendatzarako moduan? Bueno, Hilda Laboa, azkenean Gorbei aldeako gazteriari eskaintzen dio leku bat, non entzungo dituzten kontzertu oso guapoak. Batzutan egiten dituzte gainera eguerdian ere, ez da pestarako beti. Batzutan egiten dituzte eguerdian kontzertuak eta gero baskari bat, horrelako zerbait. Eta poesia eta ere eramaten dute. Eta da apur bat, pues hori. Za musika, baina mota askotariko musika entzun daiteke. Eta gainera hori, ze koordenadenpean, eta hori, pues, DIY rollo guztiarekin, pixkat modu autonomoan, pixkat eskaintzen gauza ezberdinak, zirkuito independiente hainbestitze egitenen hori guztia alimentatzen, eta gainera gaztetxean bertan da, osea que... Bai. Eta musikariak eroak zaintzen dituen ekimen bat, ez da? Asko, eta de hecho... Albondigak. Asko gogoratzen gara, mirotzek eukiduen afari oberena, izan zela Hilda Laboan, egin zizkigutela albondiga vegano edo vegetariano batzuk, eta asko gogoratzen gara horretaz, hori, ekimen guzti horiek asko egiten dute hori artista zaintzarena, eta jen artean egun horretan egon ginen mikosis eta txopeteko egin jo genuen. Eta hori asko egiten dute dena batera, pues, haiek eseri, egin genituen probak eta dena batera eseri, lasai, patxada sartu, tori, afaria, gozo, ez dakiz, eta hori momentutxo hori ere nolabait forzatzen dutela eta oso zentzuguna dela, gero osaz festival batera eta gaintzeko artistekin ez duzu, ez baldin mazoa zu haiekin hitz egitera, ez dago momentu hori haiekin konpartitzeko. Eta aldiz horrelako ekimenetan, asko zaintzen da hori eta gu beti gogoratuko gara, albondiga horieta, segia esan. Ze ona. Eta ze garrantzitsua diren alako ekimen txikiak mantentzea eta babestea, ezta? Eta zaintzea. Hilda Laboako duena ere, pues, batzutan, etorri daitekela termenako musika talde bat, eta hurrengo egunean dator oraindik sortu gabe dagoen beste bat, orduen oso polita da hori ere. Horra, gomendio, euskaizuntzulare, Hilda Laboa bizitatu eta gozatu. Eta bagoaz, bukatzen, itxiera emango diogu elkarrizketari, eta horretarako, eskatuko dizuet hemen ditudan viniluetatik bana hartzeko. Sorpresa, en plan... Sorpresa, bana hartu. Truco de magia. Altuan irakurri, eta baina hartu eta irakurri zuzenean. Bai, hartu eta irakurri, eta gero erantzuten saiatu. Vale, a ver. Beste artista batek zuen kanturik jotzekotan nork egitea gustatuko litzaizueke. Ostras, inoiz ez dut horretan pentsatu. Beste artista hor dago batek txistea, bai. zuen kanturik jotzekotan. Joe, pues ez dakit, Ja. Nik uste dute gongo zela guapo, en vez de gure rolloko norbaitek egitea, beste gauza oso ezberdin bat egiten duen pertsona batek. Tipo, ez dakit. Rollo uda batek edo helenek bere kabuz edo horrelako zerbait. Osea, es como beste rollo bat ematea guztiz ezberdina. Ez dakit, irudikatzen. Jon Koldo Gudariak. Jon Koldo Gudariak. Ojo, Toma. Vale, zein da Jon Koldo Gudariak. Ez dituzu ezagutzen, nire Iruñako artista batzuk. Osa, egiten dute, pues hori, kumbia... Salsa. Jon Koldo Gudariak de Juan Luis Guerra. Eta orduan dira bertxioak eta dira dena, konservatorioko ikasleak eta horre, eta orduan jotzen dute... Kriston maia dutenak, ez? Bai, egon ziren aurreko Aranbizkarrako jaietan, eta da, la leche, eta hori, atik zen guapo, como rollo salsa bat, ez dakite ondo enkajatuko zuen, baina... Osa, igual ezin da egin, baina egin alba da... Ba, horra erantzuna, Jon Koldo. Venga, eta beste bateka. Azkena. Bai. Ondera baki. Entzule batek, zuen kanto batekin tatuaje bat egingo balu, zein esaldi gustatuko litzaizueke aukeratzea? A ver, ez egin, eso lo primero. Pero, ez dugu aholkatzen. Ez egin. Mesedes. Os arrepentiréis.
eske dira inesaldi, osea, daukagun ez rollito hori ez ditugula Esan duzuna letrak. ez paisaiaren Hori, lehen. hartzen duzu esaldi bat, eta igual da, larrea hostos, sabes? Ez dakit dago, baina eske ez daukate zer esanik. Hori nago pentsatzen, erabiltzen dugu kanta bat outro bezala, baina ez dugu grabatua. Eta hor letra batzuk bastante divertigarriak. Como... Eta, haber ondo gogoratzen dudan, baina da... Hombre, zuka besten duzu, ondo gogoratu mesedes. Txaron. Erori beharra nuen, austerrez egiteko eskututa espata zuntzitzeko dena, lore bat landatzeko. Dela diskaren izena. Vale. Bizkarro osoa gutxi gora bera hartuko zuen. Tatuaje zati Bai, ditxo osea, bat, osea... hobeto... Bizkarro beso osoa, bizkarra, unas letras góticas horrela, toma karras. Oso. Agian hori. Hirugarren bat eskatu behar dizuet. Bai, Hala. Hau erantzutea ere bai nahi dudalako. Venga. Bai. Bad Bunnyren kontzertu batera joateko sarrera bat eman dizuete doainik. Zuetariko nor joango litzateke. Claramente Julen. Bai, nik uste baiet. Zergatik. Osea, nik uste dut ni gehien entzun dudana. Osea, Bai, ez zeren dut pila bat entzuten ez da nire artista favorito, ez nuke ordainduko, jendeak ordaindu duena, ni de palo juteko ikustera, pero ni de palo juteko ikustera Bad Bunny. Baina, Doan gratis bada. balitz, nik uste dut, osea, gero nik gaizki sentituko nintzateke, eta igual sosketa proposatuko nuke, baina hauek esango lukete ni juteko. Bai. Nik uste. Bai, argita garbi. Hau Bai. batez onartu da, Markel? Venga. Baiulen eta Aritz, eskerrik asko. Guretzako Zuei. plazer Zuei. handi bat izan da, mirotze Berdin. hemen gurekin izatea, eta segi egan. Eskerrik asko. Zuei, Ni eskerrik esker. asko.